Alarma egoeraren aurrean askatasun kolektiboetarako abokatuak sarea aktibatu dute. Herritarren ahalduntzeko tresna juridikoa da. Poliziaren partetik abusuren bat jasanez gero, lanera joatera derrigortua izanez gero, edo zalantza juridiko bat izatekotan beraiekin harremanetan jartzeko gonbita luzatu dute. Aratz Estonbak idearekin izan gara. Askatasun kolektiboetarako abokatuen sarea sortu zen ja duela urte batzuk, hiruzpalau, okeraz balimanago, eta sortu zen pixka bat herriarresiak Euskal Herrian egiten zireneko garai horretan, gehien bat Loiola, Azpeitiko zera eta Gasteizkoarekin lotuta. Hor bagenden abokatu batzuk, saretuta, arlo antirrepresiboa jorratzen, eta hortik aurrera, ba, bueno, uste denuen garrantzitsua zela Euskal Herrian bat zegoen utxune bat betetzea. Zela, ba, bueno, herri mugimenduari eta asistentzia juridikoa ematekoa. Kasu honetan, egoera ikusita eta ikusita gainera, guretzako da testu liburuetan lehenengo eta bigarren mailan karreran ikasten diren gauzak, ez? Salbuespen egoerak, alarma egoerak eta bar, baina inoiz ez dakizu zer den, eta bueno, ba, ikusten ari gera nola aplikatzen ari diren eta bere garaian ematen genituen eztabaidak, ba, berriro atera zaizkigu, ez? Oinarrizko eskubideen urraketak, gabeziak, ez? Azkenean sistema honek dituen gabeziak azeleratuko dituen eskubide urraketak, ba, horiek guztiei ere erantzun bat eman bartzaie. Azkenean eskubide urraketen informeak egitea guretzat garrantzitsua da, jendeak ikusteko batetik, ba, edatzen ari den diskurso sekurokrata horrek bere gabezia handiak dituela, eta horratzean eskubide urraketa handiak gertatzen ari direla, eta gero gainera egunez egun alarma egoeran egon gabe gertatzen diren eskubide urraketak azaleratzen ari dira eta areagotzen. Nahi duguna da beste diskurso bat garatu, beste bizio bat garatu eta jendeak bere atentzioa jarri dezala injustu ere giza eskubideen urraketa horretan, oinarrizko eskubideen urraketa horretan, ondoren, ba, bueno, norberak ikusiko du nola antolatu behar duen edo hori borrokatzeko. Adibidez, atzo bertan, gure kide batek, ba, orain arte oso ez ezagunak izan diren ERTEen inguruko informe bat prestatu zuen, dagoeneko edatzen ari gerana, eta ikusten ari gara gainera jendean entzat oso importantea izaten ari gerala ez ezagutza horrengatik, ez? Osea, jasotzen ari gerana behintzat bai da lan arloko kezka asko, bestetik konsumoari lotutakoak, eskaitzen ari zaigu adibidez nola etxerik gabekoak kalean bizi direnak, adibidez poliziak nola jazartzen ari zaizkien, eta bar, horrelakoak ere sala ditzake informetan azaldu daitezen, noski. Mail bat habilitatu dugu, dala akabokatuak@gmail.com, eta Telegram kanala ere aktibatu genuen atzo, askatasun kolektibotarako abokatuak, beraz nahi duenak, gu pixkanaka hori, galdera zehatzak balen badude mailera idatzi dezala, eta kanalean joango era tresnak eta irizpideak jartzen.